hor mobilizazioak egin ditugu Euskal Herri osoan, lau sindikatuak deituta. Alde batetik uste dugulako mobilizazio ziklo bat piztu behar dela Euskal Herrian, langileetatik hasita gizarte osora zabalduko dena. Eta gehien bat langile klaseak pairatzen ari dituen erasoei aurre egiteko eta etorriko diren erasoei aurre egiteko ere bai. Alde batetik pues, baditugu ez, azkenengo urteetan krisi baten ondoren patronalak haien ekonomia ez, berreskuratu egin dute, baino langileon bizi baldintzak eta lan baldintzak okertzen joan dira. Eta bueno, hori azkengo urteetan pairatzen ari ditugun murrizketa ezberdinak. Eta gainera, orain gertu dagoen lan erreforma berri baten berria izan dugu, lan erreforma bat non langileak kaltetzen jarraitzen duen. Lan erreforma hori ez ditu lanpostuak babesteko neurria jasotzen, ez ditu negoziazio kolektiboak albideko dituzten eta bertako lanbaldintzak bermatuko dituzten neurria jasotzen, eta horren aurrean ba erantzun masio bat behar dela uste dugu. Baita ere, bueno, orain dela gutxi argitaratu zen KPIaren neurri berria, eta zer gertatzen ari da, enpresa askoretan blokeatuta daude negoziazioak KPIaren berme hori ez dituztelako bermatzen enpresa eta patronal ezberdinek. Eta guk uste dugu KPIaren aldarri hori ezinbestekoa dela, eguneratzeko, langileon bizi maila eta almen maila, gure bizitzak garestitzen doaz eta euskal langileon baldintzak okertzen doaz, eta hori borrokatu behar dugu gaurko egunean bezala. Eta, bueno, uste dugu Madrilen olako neurriak ematea albidetzen diren akordioak sinatzen ari direla, han indarko relazioak ezberdina direla, eta horregatik aldarrikatzen dugu Euskal Herrian erabaki marko propioa eta lankode propio bat behar dugula, baldintza, langileon bizi baldintza duin bat izatea bermatuko dituen neurria jasotzeko.